Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorria Xaloa Telebistara. Ekainak 28 dugu gaurkoan, LGTBI nazioarteko eguna ospatzen da gaur bertan. Egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaurko elkarrizketan kirol kontuak izanen ditugu protagonista nagusi, Donibane Kirol elkarteko hiru kide etorriko zaizkigu, igeriketan aritzen direnak, Ainara Bazarrika, Julen Belasko eta Oier Irisarri izanen ditugu. Gainera asteburu honetan txapelketa garrantzitsua izanen dute Donibane Kirol elkartean. Ondoren zaratak tartean gaurkoan musika on izanen dugu Azpilagainako jaietako Los Lucians kontzertuaren kontzertua ikusteko aukera izanen dugu orain, efemerideekin goaz. Has gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean 1968 urtean New Yorken Stonewall-en istiluak eman ziren, non LGTB komunitateak bere eskubideen alde gobernuaren kontra borrokatu zuten lehendabiziko aldiz. 1931 urtean Espainiako bigarren errepublikako lehendabiziko hauteskunde demokratikoak eman ziren, PSOE alderdi politikoak irabazi zituenak. Guazen gaurko lerroburu nagusiak ezagutzera Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, arratsaldeon Larra, itzauexe dira gaurko egunak utzizkigun titularrak. Eta politika kontuekin hasiko dugu gaurko eguna. Irailera arte atzeratu dute Nafarroako polizien legean zuzenketak egiteko epea. Sindikatuekin lan baldintzak negoziatzeko nahi du denbora hori gobernuak. Eta abiadura handiko trenaren inguruan Uxue Barkosek esan du, estatuak helarazi dion zirriborroa ez dela inola ere Nafarroak behar duen hitzarmena, parlamentuan egindu agerraldia, UPNek eta PPek eskatuta. Aurrera eginez albisteekin elkarbizitzan aurrera egiteko, Nafarroako alkateen konferentzia bat egingo du Foro Sozial Iraunkorrak urrengo urriaren 28an, biktima guztien egia, justizia eta erreparazioa behar-beharrezkoak direla uste du Foro Sozial Iraunkorrak. Bertzalde 15 urteko kartzela zigorra ezarri diote gizon bati iloba adingabea bortxatzeagatik, eta gaur ekainak 28 LGTBIQ+ arrotasunaren nazioarteko eguna dugu, baita mobilizazio eguna ere. Eguerdian elkarretaratze egin dute udaletxe plazan eta arratsalderako manifestazioa deituta dago, autobus geltoki zarretik abiatuta. Aurrera eginez bertze kontu batzuekin, Itunpeko irakaskuntzako sindikatuek Nafarroako Hezkuntza Departamentuaren akordioaren luzapen eskatu dute. Akordioak langileen baldintzako koertzen dituela esan dute sindikatu hauek. Eta kultura kontuekin jarraituko dugu aurrera, UPNek Pirritx, Porrotx eta Marimototx Pailazoak jomugan jarri ditu. Iaz Iruñan egindako bi ikuskizun udalaren laguntzarekin egin zirela kritikatu du alderdi regionalistak. Eta aurtengo Sanferminetan ere izango dira entzierro txikiak, uztailaren 10ean eta 13ean. Eta albisteekin bukatzeko, Iruñeko Duguna Dantza taldeak trokeo dantzak eskainiko ditu Sanferminetan. Eskerrik asko Aitziber Iturria, egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin Diario Navarra egunkaria. Hauxe dio gaurkoan Diario Navarra egunkariko lerroburu nagusiak, gobernuak arlo pribatura bideratu ditu kolonoskopia frogak itxaron zerrendak jaisteko. Gaur egun 2200 pertsona itxaron zerrendan daude, aurreko urtean baino 1000 gehiago. Oposizioak osasun arloa kritikatu du kudeaketa txarragatik. Gaurko argazki protagonista atzoko kazkabarra dugu, izan ere sekulako ekaitza izan genuen Iruñean. Kazkabarretik babesten, ekaitz bortitza izan zen atzo arratsaldean Iruñerria osoan, eta argazkian Orkoiengo ingurubidean zubiaren azpian kotxeak alduten moduan babesten ikusi ditzakegu. Bukatzeko beste bi albiste gehiago, zibereraso berri batek munduko enpresa askotan eragindu berriz ere, eta bukatzeko ibilbide osoa
izatea babestu du Barkosek abiadura handiko trenaren hitzarmenean. Aurrera egin dezagun Diario Notizia segunkariarekin. Lerroburu nagusian UPN eta PPek gelditutako ubidea eta HTA zorroztasunez egitea planteatu du Uxue Barkosek. Ubidearen bigarren fasearen aurreproiektuak 2018an eginen dira. Gaurko argazkiko protagonistak Pedro Sánchez eta Pablo Iglesias ditugu. Sánchez eta Iglesias alternatibaren bila, horrelaxe izendatu dute Lerroburua, urte bat eta gero kongresuan elkartu egin ziren aipatutako bi ordezkariak. Honen harira Rajoy eta Riberak 2018ko aurrekontuen negoziazioa mahai gainera bota dute. Beste bi albiste nabarmenduko ditugu, batetik Nafarroak barne produktu gordinaren 0,44%-ko superabita dauka estatuan eta lidergotza du gainera. Eta bukatzeko Pedro Lanas kazetari eta Oibarreko alkatea hil egin da. Bestelako kontua gaurko Gara egunkarian, Lerroburu nagusian eta argazki handi batez lagunduta, antzinako gotorleku batean amaitu du armagabetzea Farkek gobernuaren presentziarekin. 53 urteko gatazka amaitu zen atzo, eta argazki horretan ikusi ditzakegu besteak beste Timochenko eta Juan Manuel Santos, Kolombiako presidentea. Lerroburu handi batean ere gaurkoan, Julenen aita dibortzioaren mendekua dela eta semea hiltzeagatik zigortu dute. Adin txikikoaren hileta eta 6 urte geroago kartzelara bidali dute bere aita. Bukatzeko beste bi albiste gehiago nabarmenduko ditugu. Nafarroako alkateak bizikidetzagatik bilduko dira urrian eta Brasilgo kongresuak du hitza Temer salatu ostean. Berria egunkariarekin aurrera eginen dugu. Gaurko Lerroburu nagusia eta irudi handi batez lagunduta Google-i jarritako isuna dugu. 2.420.000.000-ko isuna, honelaxe dio Lerroburu nagusiak, Google-ek monopolioen aurkako legeak urratu dituela erabaki du Europako batzordeak eta inoizko isun handiena ezarri dio 2.420.000.000 euro. Bruselak frogatutzat jo du bilatzaileak nagusitasuna duela merkatuan. Beko aldean kirol albistea protagonista dugu, Brankak garaipenei begira Euskolabe ligako traineru favoritoen artetik hiruren entrenatzaileek sasoi honen asmoak aletu dituzte berriarentzat eta hortxe ditugu hiru entrenatzaileen argazkia. Eta bukatzeko LGTBI komunitatearen nazioarteko eguna dugu gaurkoan eta gehigarri berezia atera du Berria egunkariak. Bukatzeko joan gaitezen Euskal Herria Irratiko lagunen agerkarira. Hiru albiste nabarmentzekoak, batetik bus transfoboaren aurka protesta egiteagatik isunak jaso dituzte hainbat herritarrek. Bestalde esan dizuegun moduan gaur nazioarteko LGTBI eguna ospatzen da eta aldarriak izanen dira Iruñeko kaleetan. Eta bukatzeko kultura kontuak trokeo dantzak izanen dira Udaletxe plazan. Pasa dezagun orain aste honetako agendara. Gaur argazki erakusketa, abuztuaren 8ra arte astelenetik ostiralera Sanferminen inguruko argazki erakusketa izanen da Zibibox kondestablean, 5etan. Asteazkenetik uztailaren 9ra arte The Hole antzeslanaren edizio espeziala izanen da Sanferminak direla eta, sarrera 37 €. Ostiralean, ardoaren gauaren 10. edizioa izanen da. Aurten, zirku ikuskizunak, dantzak eta musika egonen dira. Sarrera, 20 € balio du. Ostiraletik larun batera, kontzertu ezberdinak disfrutatzeko aukera egonen da. Infernu Festaren lehenengo edizioan. Sarrera, 12 € aldez aurretik eta 15 € leiatilan. Ostiraletik igandera, Iruñako autobus geltoki zarrean, lehendabiziko garagardo artisau feria izanen da kontzertu eta DJ ezberdinekin. Sanferbir izena du eta doako sarrera dauka. Udaletxetako albiste nagusiak ezagutzeko unea iritsi da Larraitzen eskutik.
Ekainak 28 dugu gaurkoan, aste azkena, ikus dezagun zenelako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñarrian. 81.750 euro banatu dituzte 16 peñak Sanferminetan jarduerak egin ditzaten sustatzeko, peña bakoitzak 5.900 euro jaso ditu banakako ebaluazio prozeduran. Bestelako kontuekin aurrera eginez, trokeo dantzez osatutako ikuskizunaren estreinaldia duguna Iruñeko dantzariak taldearen eskutik izanen da Sanferminetan, Udaletxe plazan. Ekarpen berria duguna taldeak 2008-tik abiatzen ari den proiektuari jarraik egin du, Iruñeko ondare koreografikoa atonduko duen dantza multzoa sortzea eta egun desberdinetan izanen dira ikuskizunak. Kuator arkitektura ikusteko aukera izanen da uda honetan Zitadela kolorategian, ekainaren 24-tik abuztuaren 31 bitartean ikusgai egonen da. Bestalde, Iruñeko udalak bihar eginen du osoko bilkura, goizeko 9:30 hasiko da hiriaren egoeraren inguruko 8. eztabaida. Eta ostegun arte bakarrik igogailu bat erabilgarri egonen da Deskalzos kalean. Alebin kategoriako tenis txapelketa bat jokatzen ari da Iruñan egunotan nazio mailakoa. Eta bestalde, Iruñeko udalak uztaila eta abuztuan jendetzari eskainitako turista eremua proposatu du aldezarrean, merkataritza elkarteari aurkeztu diote proposamena. Eta Iruñeko udalak bat egin du gaur ekainak 28 nazioarteko LGTBI egunarekin eta antolatutako ospakizunekin. Joan gaitezen Hegoetxebarri aldera asteazkenero egiten dugun moduan, kirol eskoletan onartuen behin betiko zerrendak eta itxaron zerrendak ekainaren 27 argitaratu ziren, beraz ordainagiria aurkezteko data ekainaren 27 uztailaren 5 izanen duzue lekuan behin betiko lortzeko. Bestalde, Nafarroako Berdintasunerako Institutuaren diru laguntza deialdia argitaratu da, Nafarroako Foru Komunitatean diharduten enpresei zuzenduta, emakumeen eta gizonen arteko berdintasunerako planak lehendabizikoz abian jartzeko edo lehendik zituztenak berriro abian jartzeko. Eta kontu gehiago Hegoetxebarraldean, Hiru Dance programari dagokionez, erkidetutako dantza lehiaketaren emanaldi programari dagokionez, Sarrigurenen hilaren 29 egonen da. Joan gaitezen Etxauri aldera oraingoan, Etxauriko udalak nazioarteko LGTBI egunarekin bat egin du. Eta Sanferminetan La Pamplonesa autobus konpainiak zerbitzu berezia eskainiko du, Iruñera etortzeko eta baita bueltatzeko ere ordutegi guztiak udal web orrialdean dituzue. Eta Sarbil Kultura Elkarteak Ponferradara bidaia antolatu du uda honetarako, abuztuaren 25, 26 eta 27 izanen da aipatutako bidaia. Udalerrietako albisteak alde batera utzita, urtengo Nafarra Oineza urriak 15 ospatu eginen da Lesakan, honen arira bideoklipa aurkeztu egin dute, Bikin Batin izenarekin aurkeztu egin zuten eta jarraian ikusteko aukera izanen dugu. Soñuak
zetatik sentitzeko adina altzairuzko oinarria intxaurran nosto harina zer izan nahi genuke orain oroimen bagina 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 osto harina bagina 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 ikima Adiskide bide lagun ikaskidea euskara da gure zure eta nirea txikitxaka txipitxapa oroimenaren bidea zer ginen jakin behar da izateko librea nirea, nirea ikaskidea Magazinaren lehenengo zatia alde batera utzita elkarrizketekin aurrera eginen dugu oraingoan, kirol kontuak izanen ditugu mintzaga Lenik eta Bint, Donibane Kirol Elkarteko hiru kiderekin egoteko aukera izanen dugu, Igerik eta Mundua hobe ezagutzeko aukera izango dugu, gainera asteburu honetan txapelketa berezia dute Iruñean, horretaz arituko gara gaurkoan Ainara Baztarrika, Julen Belasko eta Oier Irisarrirekin eta horren ondotik zaratak tartean gaurkoan musika hon izanen dugu Azpilagainako jaietara joanen gara Los Lucians kontzertua ikustera.